Que la fama, perseguida después de su existencia, viva registrada en nuestras tumbas de bronce y nos preste luego su gracia en la desgracia de la muerte. Cuando, a despecho de este voraz devorador, el tiempo, adquiramos por el esfuerzo del soplo presente aquel honor que logre enervar el acerado filo de su guadaña y nos convierta en herederos de la eternidad. Por consiguiente, bravos conquistadores, pues solo lo sois vosotros, que guerreáis contra vuestros propios sentimientos y el ejército enorme de anhelos del mundo. Observemos en toda la rudeza de sus cláusulas nuestro último edicto. Navarra será el asombro del universo. Nuestra corte, una pequeña academia apacible y contemplativa, consagrada al arte. Adigidoiari, Shakespearen lanetan hitzak ez daude soberan, testuek esan nahi sakona eta zehatza dute. Shakespearek hori idatzi zuenean Nafarroa ezagutzen zuen, ala bere kontakizunak girotzeko erabili zuen amarru bat besterik etzen. Noski baietz, gaur harritzen bagaitu ere, garaian Nafarroa prestigiozko erresuma zen. Printze eta printzesak Nafarroa joaten kontzera, ezkon hitzarmenak eta itunak moldatzera, tradizio handiko erresuma baitzen. Europan erresuma zaharrenetariko zen. Historia luzea zuen, gorte ikasia, aintzindaria eta txikia izan arren ahaltza zen. Ongi kudeatua bere ogasun edo kontos ganberarekin. Besumentzat eredugarria zen. Historian zehar, zoritxarrez, estatu indartsu eta aldunek, bizilagun ahulagoak edo baketsuagoak inbaditzeko eta desegiteko eskubidea dute izan dute. Nafarroa, Euskaldunen estatua, godo, franko eta musulmanen kontrako defentsan, Pirinioetako lurren askatasun egarritik sortu zen. Nafar estatuaren bizirautea zaila izan zen aragoitar, gaztelar eta frantsesen artean harrapatuta zegoelako. Bi erbi txakur eta hezur bakarra, utrinko erroditu, bi aldeetatik hotzikatzen naute. Presio militar hau zela eta Nafar lurraldea txikitu egin zen etengabe, konkistaz konkista. Itsasorako irteera galdu zuen eta gero eta edatzaileagoa ziren bien artean itoa gelditu zen. 1200ean gaztelarrek erresumaren mendebaldea konkistatu zuten, naiz eta herriak indarrez eutsi. Gudua, izkoa kasu, heroikoa eta etxigarria izan zen. Hala ere, historiaren trafikatzaileek biolentziaari borondatezko baterat deitu diote. Nafarroa, hala ere, estatu askea zen. Eta hala izan zen 1512an inbasioa etorri zen arte. Nafarroa etzen inorentzat mehatxua, baina bere independentziari eutsi nahi zion. Espainiako errege katolikoak bere planak. Gai hartan Nafarroan etzen gerra zibilik eta estatua etzegoen desegituratze bidean, konkistaren defendatzaileek sinestarazi nahi diguten bezala. Etzen Frantziaren aliatua, ez eta Eliza Katolikoaren etsaia ere. Erabat legez kontrako inbasioa joatzeko asmatutako gezurrak dira horiek denak. Cuando se produce la intervención de Fernando el Católico, el español, en 1512, el Estado de Navarro es una situación totalmente pacífica y además se producía en el mismo una restauración del poder estatal gracias a la actuación de Juan de Labrit e igualmente del canciller Juan de Jasso, que buscaban arrebatar a los privilegios que cierta nobleza había conseguido al Estado en la época entre las guerras civiles. En aquel momento pues todo estaba pacificado. Ya desde la expulsión en 1507 de la propia familia no había pues ningún motivo de guerra y solamente la coyuntura favorable que se presentó ante Fernando el Católico para conquistar un territorio que siempre había estado dentro de sus ambiciones fue el factor definitivo que explica la conquista misma.
con la excusa de que tenía que luchar contra Francia y haciendo ver que el rey de Navarra estaba comprometido con Francia, cosa que era totalmente falso. Beti esan izan digute gezurra. Espainiarrek bulda faltsua erabili zuten euren erasoa gerra zaindu gisakoa bihurtzeko. 1512ko konkista etzen improvisatu. Mendeetako edatze eta konkista estrategia bat zen. Eta aberatsa eta askea zen estatu bat menperatzea eta okupatzea zuen helburu. Estrategia hau ideologia fundasta katoliko eta imperial batez jantzia da. Errekonkista bezalako gerrak mendeetan justifikat mozorrotu dituen jantzi berbera. Mila 1512 urtea. Uztailaren hondarreko egunetan gara. Uda nahasia izan behar du Nafar erreinuarentzat. Errebailaren lasaitasuna hautsi eginen da. Fernando errege Espainiarrak katolikoa izenez ezaguna 12.000 soldadu bidali zituen inbasioa gauzatzeko, mendebaldetik, sakanatik sarraraziz. Nafarroa, une honetan, ez da honelako eraso bati aurka egiteko gai. Hiriburuak, Iruñak, 6.000 biztanle eskaz ditu, soldadu inbaditza erdia. Gaztelar militarismoaren aitzinean, Nafarroak ez du inoiz armada handan. Dena dela, erresistentzia saiakera batzuk badira, erronkariko soldaduek oskian egindakoa kasu. Baina alferrik da, ezberdintasuna handiegia da. Aldi berean, armada aragoitarrek tutera erasotzen dute eta honek adore zeutsi. Aitzitik, ia erresuma osoa inbasore Espainiarren eskutan erori denean ere eutsi dio indarrez. Fernandoren tropak Iruñerantz doaz, eta Arzurin bilotik Leringo kondearen anaiaren jauregiaren ondoan hain justu, uztailaren 24an takoneran kanpatzen dute, hiritik hurbila da. Hiriburuak hastia irabazi nahian eta defentsagabe bat ere baldintzak hitzartu nahi ditu. Ados, errenditzen gara, baina ez vasallu gisa, baizik eta subditu gisa. No os vencidos quienes imponen leyes a los vencedores. Así pues, marchad y comunicad a vuestros convecinos de que os entregan voluntariamente o sufrirán en las ciudades matanzas indiscriminadas, sin distinción de edad ni sexo, quema de haciendas y saqueo de bienes. Honela, 1512ko uztailaren 25ean, hiriak amore eman eta Espainiar armadan da. Hiria okupatuta, inbasorea lurraldean nagusi da. Aezkoa, Zaraitzu eta Erronkari. Pirinioak gurutzatzen dituzte garazi hartu eta sute, arpilatze eta hilketa sail galanta eragiten dute. Zenbait herri erabat hondatuak dira. Espainiarrek izua edatzen dute Nafarroan eta Bilalba koronelak jokaera kriminalau herriei izu osasuntsua inposatzeko beharrezkoa dela dio. Los episodios de la conquista navarra nada tienen que envidiar a las ocupaciones que se realizaron en las cruzadas y en la conquista de América. Fueron tan sangrientas o más, una desproporción absoluta, visto desde que venían el mejor ejército europeo con cañones y preparado absolutamente cuando Pamplona no tenía ejército propio. En Pamplona solo encontraríamos los 3 castillos y un montón de arqueros y no tuvieron más remedio que rendirse ante la amenaza de saquear Pamplona a sangre y fuego, palabras textuales que empleó el duque de Alba.
después de rendirse Pamplona ante la amenaza del saqueo a sangre y fuego, ellos fueron a ocupar la Baja Navarra, en la que se resistía todavía. No dieron opción ni a siquiera la rendición, sino que hicieron una masacre que correspondía al saqueo. Se violó a las mujeres, se incendió las casas y se robó todo lo que existía. A saco. Los soldados españoles no cobraban en dinero, sino en lo que saqueaban. Venían aprendidos de Italia y de la conquista de Granada, y en esos sitios se empleaba así. El soldado se quedaba con todo lo que saqueaba, y esa fue la norma que emplearon en la Baja Navarra. Hainbat herrik erresistentzia barreiatua egiten duten arren, Nafarroa Espainiarren esku dago eta ekinaldia bukatutzat eman nahi dute hauek. Euren gailentasunaz kontziente dira eta Eliza Katolikoaren laguntza dute, baina herriak errefusatzen ditu. Horregatik baliatzen dira beldurraz. Gatibuak hartzen dituzte, mehatxu bandoak botatzen, mendekuak gauzatzen eta borak erosteko ahalegin handiak egiten dituzte. Susmoa dute, ezoteben izanen Espainiar armada handia Nafarrek euren independentziari uko egiteko gai. Eta hala izan zen. Espainiarrek hainbat urte eman zuten Nafarroa konkistatuz eta birkonkistatuz. Herriaren erresistentzia bortitza eta heroikoa izan zen. Errege Nafarrak ez zuten amore eman, euren baliabideak mugiarazi zituzten eta Frantziaren laguntza lortu zuten. Baina ez zen izan nahi bezain interesgabekoa. 1512ko urrian independentziaren lehen berreskuratze saioa gertatzen da. Labriteko Joanek matu bat ematen du argitara eta hartan Fernandori egiten dio erreferentzia. Izaera gaitza baraman eta inbeste min sortu duena, indarrez hartu presuma batean aginte zapaltzailea zadituz. Herri xehea Espainiarren aurka altxatzen da hainbatok, baina erreboltak zapalduak dira. Konkistatzaileak Iruñan setia dira une batez, baina saiakerak porrot egiten du Nafarren eta haien aliatuen heroitasunaz gorabera. Espainiarrek izua sartu zuten Iruñeko biztanleen erraietan, setiatzail bat egin ez ezaten. Zenbait pasartek aurrez zeuden indarren ezberdintasuna eta borondatea irudikatzen dute. 100 erronkariarreko talde batek Santakara inguruan 100 soldadu aragoitar hartu zituen. Espainiar konkistatzaileak kopuruz gutxiago izan balira, inbasiotik aste gutxira errefusatuak izanen zirateken. Altxatutakoen ganako errepresioa krudela eta ankerra izan zen. Esekuzioak, atxiloketa, ondasunak konfiskatzea, erbestea, Radako Pedro Murillokoa bera hil arte torturatu zuten Tafallan. Baina bigarren saiakera honek ere ez zituen Nafarrak etxi. Gaztelar kondestablearen ezkutuko txosten batek dio Nafarrek gaizki zeramatela gaztelarrek menderatzea, eta Labrit erregearen kontrako talde erregetza berreskuraz ezan nahi zuten. Honela, 1516ko beste ahalegin bat izan zen. Nafarroako Pedro Mariskalak konkistaren aurkako figurarik garrantzitsuenak Pirinioak pasatu zituen erronkaritik. Zenbait herrik, Zangoza edo Herriberri bezalakoak altxatu ziren. Herritarren laguntza izan arren, saiakerak porrot egin zuen, eta Nafarroako Pedro eta beste ofizial batzuk atxilotu zituzten. Pedro gaztelara eraman zuten, askatasuna eskaini zitzaion Espainiar erregeari fideltasuna zin egiten bazion, baina uko egin zuen eta Simankaseko gazteluan oso ingurua abar susmagarrietan hil zen preso. Mila 1521 berriz erresistentzia piztu zen eta okupatzaileak kanporatu zituen. Herri eta bailarak Espainiarren aurka altxatu ziren, Gaztelako komuneroen erreboltaren kontra, armadak bidali behar izanagatik ahul baitzebiltzan. Lizarrako hiriak Nafar erregeari idatzi zion burrukarako bere indar guztiak eskaintzen. Baina ez zioten erregeari itxaron, jendeak erregeordearen jauregia eraso zuen eta Hispaniar erregeen ikurrak zapaldu. Hanka egin zuten ikaraturik. Hilabete batez bakea izan zen nagusi, baina komuneroak garaituta Espainiar armadak itzuli ziren eta errebolta zapen. Noaingo batalian ekainaren 20ean erresumaren zortea erabaki zen. Espainiarren 30.000 soldadu, Nafar frantsesen 10.000 soldaduren kontra. Independentziaren 5.000 bat defendatzailek galdu zuten bizia.
Espainiarren garaipenak zigor eta mendeku gehiago ekarri zuen. Independentziak iraun zuen hilabete eskasean normaltasuna izan zen nagusi, etzen gudu edo errebantxarik izan. Espainiar armada berriz agertu izan ez balitz, Nafarroa berehala sendotu izanen zen. Independentzia berreskuratzea gehiengo absolutu baten nahia zen, 1500 inbaditzaileekin batera aritu zirenak ere barne. Orduan ere, etzen eten independentziaren defentsa. Urte bereko irailean, 200 bat nafarrek Amaiurko gaztelua hartu zuten, hainbat milaka etsaiek setiatu zutena. Setio gogor baten ondotik, gazteluaren defendatzaileak makurtu ziren, ziren baldintza batzuen pean. Batzuk Iruñera eraman zituzten eta bertan pozoitu. Gaztelua eraitsi zuten. Gehiago iraun zuen Hondarribiko gotorlekuko defentsak. 1521 urrian Nafarrek eta bere aliatuek ere hartua. Borrokak 1524 bitarte luzatu ziren, eta orduan negoziatuta gotorlekua abandonatu zuten. Gero, diplomatikoki erresuma berreskuratzeko azpilan eta saioak etengabeak izan ziren, baina alferrik izan zen. 100 urtez okupazio militar zurruna izan zen, Nafar gazteluak suntsitu ziren eta herria oso hurbiletik zelatatu zen. Espainiarrek ez dute sekula ahaztu Nafarroa bere egin zutela armen bidez, eta haiei bakarrik zor diete menperatu izana. Nafarroak bere izaera librea, modernoa, zapuztua ikusi zuen, eta koloniai pasa. Militarki okupatua izan zen, politikoki menperatua, asimilazio prozesu beldurgarri batera behartua. Pirinioetako iparraldean, estatu independente gisa jarrain erresumak, baina 1608an, frantsesek euren lurrak batu zituzten, lurraldea bereganatu eta Nafarroaren gaineko edoztarna desagertu zen frantses iraultzarekin. 1512ko konkista izugarrizko hondamendea izan zen. Alde batetik estaturik gabe gelditu ginelako, independentziarik gabe gelditu ginelako, eta bestetik jendearen eguneroko bizitza guztiz aldatu zelako. Esan dezakegu maila ekonomikoan, maila sozialean, legei dagokienez, maila guztietan antzeman zela aldaketa hori, eta aldaketa hori txarrerako izan zela. Azken finean, nafartarrek perzibitu zuten, antzeman zuten erabakiak kanpotik hartzen zirela, kanpokoek hartzen zituztela, eta beraz kolonizazio prozesu batean murgilduta zeudela, kanpoko batzuek horrelaxe nahi izan zutelako. Beraz, esan dezakegu nahiko argiki 1512an gertatutakoa rendako izugarrizko kalamitatea izan zela. Talde kontzientziaren gaineko eragina etzen txikiagoa izan. Askatasun nahia ez da inoiz desagertu, eta gertatutakoa asko distortsionatu da. Konkista militarra borondatezko hitzarmen gisa aurkezten da. Mendez mende, defendatzaileak zitalkeria eta bere ondorioak estali eta ezabatzen saiatu dira. Baina Nafarroak ez du inoiz Espainiar erregeekin itunik egin. Nafarroa armen bidez konkistatu zen, gaur arte ailegatu den indarkeriaz. Nafarroa erreferentzia historiko bat baino gehiago da. Konkistatua, baina ez errenditua. Kolonizatua, baina ez etxekotua. Nafarroa, Euskal Herria, ebatsi dioten estatuaren memoria berreskuratzen ari da. Ezin dugu onartu 1512an gertatutako mendeari gezur gehiago esan diezaioten. Gezurra diotenek, bai eta gerkoaren memoria berreskuratu nahi dugunok ere, badakigu konkista latz batean oinarritzen den edozein sistema politiko eta juridikok, justifikaziorik gabe datorrena ez duela zilegitasunik. Ez gara iraganaren gaineko eztabaida eruditu ez ari, gure errealitateaz hausnarketa egiteaz baizik, gure ibilbide historikoaz, gure eskubideez. Bakarri nahi dugu, gure independentziaren etorkizuneko bidea erakuts diezagun nahi dugu. Herri honbeste eta zoritxarra ekarri dion inbasioari aurre egiteko zeukaten guztia eman zutenak ezin ditugu bada ahaztu. Errege katolikoek, basati eta ambizio handikoek Nafarroa konkistatu zuten. Shakespearen hitzetan miresgarria zen etorkizun bat zapuztu zuten. Zenbateko ondasuna zapuztu ziguten.